Ideia nagusia da, bueno, ni musikaria naiz, instrumentu ezberdinak jotzen ditut, eta agian azken urtetan gehiago txalapartari dedikatu diot, edo perkusio munduari, baina egia da musikari bezala, musika ere mutan aparte, ba, bueno, antzerki munduan ere desente ibilia naiz, eta beti interesatu izan zaizkit, objektuen, soinuak, edo instrumentu berezien soinuak, hau da, soinuaren mapa, soinuaren mundua, musikan integratzeko aukera hori. Izan gira, eta bai, mundu horretan bai posible dugu soinua tratatu eta soinua ondo proiektatu, baina zuzenean beti izan ditugu arazo pila bat. Hau da, zuzenean jartzen zera, zure katxibatxe guztiekin, dituzu objektu pila bat, dakazu tetera, dakazu ez dakizea zure objektu guztiekin nahi duzu musikagin, baina gero lau mikro jartzituzu, maiakin saiatzen zera, eta horrek nolapait indarra galtzen du, oza, zentzua galtzen du, zuzenean ezin izan dugulako bine ondo proiektatu soinuaren munduari. eta bueno, ba, hoxe topatu dut, ardunaren mundua, badakit, bueno, ba, nolapait, teklatu midi batek midia funtzionatzen du, orduan esaten, bueno, ez da, entzaila izango, teklatu batek sortzen bat modu, piezo elektriko batek jartzen modu, hori konektatzen duzu Arduino batea, eta honek funtzionatu behar du, ba, ez. Orduan, bueno, ba, bai ibili naiz enpresa pribatu zenbaitetan ere, ba, nola diseinatu. Batetik, proiektuak baditu mailak, ez? Lehendabizikoa da, lehendabiziko beharra, eta da, txalaparta midi bat behar dut, ze sartzen nahi naiz, eta gure txalapartak bantxe bertan 300 kilo pisatzen ditu. Baina, hori da, aitzakin modu bat, ba, nolapait, piezoen mundua, Arduinoaren mundua eta sormenaren, makinaren mundua pixka bat batzeko eta hortatikan ba, bueno, ba, denboraekin baditut lau bost instrumentu pentsatuak, perkusiozkoak direnak edo sokazkoak direnak, ba, objektuei, nolapait piezoen bitartez eta Arduinoen bitartez, ba, soinu horiek kaptatu eta zuzenean erabili ahal izateko, ba, instrumentu midiak izan daitezkeenak.